Bueno, arratsalde on danoi eta ongi etorri gaurko udal osoaren ohiko bilkurara. Gaurko lan zerrendan lehenengo puntun daukeu aurreko bilkuraren aktaren onespena hala badagokio. Bi aldu zatzute urtarrilako eta 8ko aktie, baita audio akti ere, eta ez dakit bat ematek zehoz esateko dauken. Bai. Esan hasier. 8. horrexean jartzeu nire interbentzio zela Espainiako legea betetzea garrantzitsua bada ere. Eta bueno, nik ez nolako izan. Esan nahi zentzen Espainiar lege dixe betetzeko orduan ez gala inzurrunek, eta gehiago garrantzitsen bate genizola urtin abendu notamaikeako onartute izetia aurrekotu. Hoxea. A ber, hemen zalantza bat sortzezan eri, eta unai igual zuka klaro berkozu. Guk berez iso audiaktik edeu. Eta audiaktan, esan dana, idatzike gelditza. Idatzizkoa nola traspasaudan, ez dauket ideaike. Orduan, egingo deuna da, momentuz ez deu bozketan jarriko, eta betu ingo deu, ikusi ingo deu, eta gero ingo deu. Egixe da, hasiera batin audioaktakin hasi ginenien, idatzizkoa altzan gauzei gutxine ezatie ezantzala, baino betire gauzek sartu iteie, porque bukaeran interpretazio kontuk egon leike, o aitzeunak nola idazteun. Orduan, bueno, egingo deuna da momentuz bertan bera utzi, emango zeu buelta bat, ikusiko deu, zeu jarri unairekin zea, eta ondo irutzen mazatzute behintzet. Bai, nik askotan esan izin, audioaktan da ona, gu esan dago dana, eta bestin, ez aldagoen hori ekiditei, behintzet, o boska bakarri ipini, o olako zehose, hori askotan komentau izin den nik hemen, hori ez dizo zentu bilatzen dana grautela, eta ego aparte, lantei hori hartu resumen bat, laurpen bat etxeko, eta ez da ekipa. Bai, urtero berdin xamarri biltzegea, osea, unai zeuk esan? Zoilik esatea, Jose Joakini, adibidez, orain, kontu ausitegikoek hemen daudela adibidez, beraiek eskatu dutela bereziki pleno guztietako aktak. Osea, audioaktarekin zoilik esaiela bario. Behar dutela ere idatziz jasotako guztia. Eta orduan, badirudi oraindik nola legean aurreikusten den hori beharrezkoa dela, oraindik hori jarraitu beharko dugula. Gauz bada aktie jasotzie. Beste gauz bada jartzie eztabaida egonda edo denek hitza hartu dute eta bozketa hau izan da. Bi gauz diferenti die. Nik uste gero liatze gehala, esan dan hortan, nola interpretatzean zenek ze esan duen, gero gaina batzutan nahiko erreza da, batzuk igual idatzik ekartze belako plenoako esan berdana eta idatzizko hori bialdu ezkeo, literalki ondo kopiaute gelditzea alako, baina beste batzutan nola hitzez ezatean, hitzez ezatean hori interpretatzie eta idaztie, igual kexo zein leike. Orduan, emango zeu berrize buelta bat eta zaingo dugu. Orduan, bertan beralako dugu hau eta urrungoako zaingo dugu. Biharren puntua pasako beha. Biharrengo puntun daukeu, Azkoitiko udalaren zerbitzura diharduten langileen 2025ko ekitaldiko ordainsarien igoera onartzea. Hau pixket jarraitu debenak, komentako deu, 2025 onartu zula Espainiko gobernuk 2025ko soldatak igoetzeko aukeria eman zula, eta baite aurre ikusizun 2026koek zein izango zien. Orduan, guk normalien jaurlaritzak onartzetunien gustatzezako onartzie, badaudelako hor destino osagarriko komplemento batzuk, jaurlaritzan ere ordaintzeteunak, eta PHko onartu eta tablak publikatzetu benin, orduan eke deu gurie. Jaurlaritzak urtarrilak 20ko gobernu kontseiluk onartu zitun, eta orduan janeko justu ikuste gendun urtarrileko plenoa ekartzeko, eta bindakarreu, esan deun bezala, 2025ko ekitaldiko langileen isoerie. 2,5 isoko zako be, BHek 2024ko abenduak 31an zauzkebe soldatai, eta gure asmoe da 2020 urten iontako nominieia 2,5akin jungo zako be,
eta gero beste nomina gehigarri bat egingoa 2008ko eta 2006ko urtarrileko atzeapenakin. Vale. Gero gelditzezaku esan detan bezala 2006ko igoeri ere aurre ikusike dao, badakik Ilontako gobernu kontseilu baten onartute izen dela, ustelengo aztekun izen zala, eta hori, datorren hileko plenoa ekarriko deu, 2006ko langileen soldata igoeri 1,5%. Ez daki bat ematek, zoz esateko dauken, Janire? Bai, ados gaudela eta alde bozkako deula. Eskarrik asko, Jose Joaquin? Bai, gu penatze gonezke udaletxek esenetan isobera indeon goala, eta guk bai ez bozkako, da, ia datorren agintaldire behire, gure ustez politiko batzuk geixo goratzen nake, danon hartin zuzendu, adoste joen. Eskarrik asko, Asier? Bai, gue batzordein baietzago bozkako genuen, eta hemen baietzago bozkako dugu. Bale, eskarrik asko. Orduan, bozketa jarriko dugu, bozketa jarri aurretik esangot gaurko osoko bilkuran bikide falta zaizkula, EH Bilduko Ainara eta Azkoitia Baiko Nerea. Gero, bozketatan datuek zein da esen. Orduan, bozketa jarriko dugu, aldeko bozka. Aho batez, onartuta. Hirugarrengo puntue daukeu, Azkoitiko adikzioen prebentzio komunitarioko bigarren udalplana 2025-2029 onartzea. Eta, pixket prozesue eta zer dan esplikatzeko, mertxe emango xotitze. Gaur egun, sustantzia bidezko adikzioez gain, gero eta presentzia handiagoa dute adikzioa eragiteko potentziala duten jokabideek ere. Hala nola, apustu jokoek, teknologia digitalen erabilera problematikoak edo kontsumo konpultsiboak. Fenomeno horiek osasunari ez ezik harremanei, bizikidetzari eta gizarte kohesioari ere eragiten diete. Azkoitiko adikzioen prebentzio komunitarioko bigarren udalplana, 2008-2009 arte, lehenengo planaren bidez garatutako prebentzio politiken ebaluazioaren ondorioa da. Halaber, plana diseinatzeko prozesuan, herrian dagoen sustantzien, teknologia digitalen eta apustuen kontsumo erabilerak aztertu dira. Azterlan horretarako, 3 izan dira erabilitako iturriak. Ikasleen kontsumo ohituren inguruko galdetegia, foro parte hartzaileak eta herritarren parte hartze galdetegia. Plan honek adikzioen ikuspegi integrala hartzen du, bai sustantziazko, bai jokabide adikzioak barne hartuz. Era berean, esku hartze maila desberdinak jasotzen ditu, eta hainbat esparrutan, eskola, familia, komunitatea, aisialdia bertan garatuko dira. Parte hartzean eta lankidetzan oinarritutako plana da. Hainbat arlotan arduradun teknikoen, kultura, gizarte ongizate, berdintasuna, prebentzioa, udaltzaingoa, gazteria zerbitzua eta alderdi desberdinetako ordezkari politikoen ekarpenak ere jasotzen ditu. Azkoitiko adikzioen prebentzio komunitarioko bigarren udalplana, 2008-2009 datozen urteetarako norabidea markatzen du, eta Azkoitiko udalaren konpromiso sendoa islatzen du adikzioen aurkako jarduera eraginkorrak sustatzeko eta koordinatzeko. Eskarrik asko, Mertxe. Janire? Adikzioen prebentzioa funtsezkoa dela uste dugu, eta udalbainan planifikazioa eta estrategia izatea ezinbestekoa da. Plan honek ikuspegi integrala eta prebentzioa eskola eta familia komunitate mailan lantzea. Mezua argia da, prebentzioan inbertitzea beti da inbertsio ona herriarentzat. Horregatik guk aldeko bozka emango. Eskarrik asko, Janire. Jose Joaquin? Bai, ekarpenak eta aldaketak eta etxeko neko tarte eukideu, da, urrungo laurteak gore berrotasi bat ekintza martxan jartzie aurre ikustea, eta, ia geixenak etxeko kapaz gehan, gu geu o gure atxetik datozenak. Eskarrik asko, Asier? Bai,
bigarren plana dugu, gure ustez ezinbestegu eta beharrezko baita, erronka handia dakego horrin, bai sustantzi kontsumoena, baina baita jokabidezko adikzioena esan bezala, eta gure etorkizune izango jenan zaintza gau hor, eta oso importante irutzagu, eta zentzu hortan guk bai esku gotako dela, importante irutzagu osasun publikoi ikuspegi integral eta komunitaxua emati eta horren ingurun lantzi. Eskerrik asko danoi, eta orduan esan daun bezala, irizpenak jartzen bezala, lehenengo puntu da, Azkoitiko adikzioen prebentzio komunitarioko bigarren plana onartzie, 2008-2009, eta bigarrengo puntu, erabaki hau, udaletxeko iragarki taulan jarriko dugu, eta baiteko Azkoitiko udalaren web horrixene argitaratuko dugu gero plan hau. Orduan, aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Laugarrengo puntue, EAJ-PNV, EH Bildu eta PSE udal taldeek aurkeztutako martxoak 8ko adierazpena. Badakit, hiru taldek aurkeztu deu adierazpen hau eta hiruren artin hitzein da eta hiruren artin irakurrikoa. Orduan, Mari Jose, Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko egunean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun erreal eta eraginkorrarekin dugun konpromiso irmoki berresten dugu. Printzipio demokratiko hori ukaezina da eta gizarte justu, aske eta kohesionatu baten funtsezko zutabea. Gaur, ahotsa irmo altxatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko. Bere diskurtsoa zokoratzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan eta modu kezkagarrian giza harremanetarako eguneroko espazioetan. Historian zehar, berdintasunaren aurrerapenen aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten goraldian gaude gaur egun. Diskurso erreakzionario eta misogenoetan adierazten dena. Narratiba horiek oinarrizko konkistak zalantzan jartzea, nahasmendua sortzea eta indarkeria matxistaren existentzia deslegitimatzea bilatzen dute. Diskurso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatua osatzen dute, eta eztabaida publikoan ezin dira beste iritzi bat bezala onartu. Berdintasunaren defentsa ez da aukera bat, ez da ideologia bat ere. Giza eskubide unibertsala da, aitortua eta babestua. Hamarkadetan kolektiboki borrokatuz eta lan eginez lortu duten eskubidea da emakumeek, mugimendu feministak, erakundeek eta pertsona aliatuek. Batez ere, diskriminazioa desagerrarazteko, askatasunak zabaltzeko eta guztientzako aukerak bermatzeko. Berdintasunean, ezten duen estereotipoak baztertzen dituen eta errespetuan, askatasunean eta duintasunean oinarritutako harremanak sustatzen dituen gizartea aldarrikatzen dugu. Baita, indarkeria matxistaren biktimak eta bizirik atera direnak aintzat hartzen, laguntzen eta entzuten dituena ere. Izan ere, ozen eta garbi esaten dugu, berdintasunik gabe ez dagoela erabateko demokraziarik, eta indarkeria matxista desagerrarazi gabe ez dagoela guztiontzako askatasunik. Martxoaren 8an, Euskal Udalek dei egiten diegu herritar guztiei eta erakunde guztiei batuta eta elkartasuna irmo egon gaitezen lotutako eskubideak defendatzeko eta atzera pausorik gabe berdintasun erreal eta eraginkorrerantz aurrera egiten jarraitzeko. Horregatik, Azkoitiko udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Gure udalerrian diskurtso misogino eta antifeministei aurre egiteko eta informazio faltsuen edapena desaktibatzeko sentsibilizazio kanpainak eta ekintzak sustatzen jarraitzea. Tokiko eremutik lehentasunezko kolektiboekin esku hartzea, haien jarrera antifeministak eta maskulinitate toksikoak desmuntatzeko. Baliabideak eta egiturak zaintza eta babestea, gure udalerrian berdintasun politikek aurrera egiten jarrai dezaten. Eta azkenik, berdintasun zein barne planen bidez, udal funtzionamendu zein gobernantza ereduan urratsak eman eta emakumeen boteretzea sustatzeko bideak ezartzen jarraitzea. Dei egiten diegu herritarrei bat egin dezaten martxoak 8ko emakume nazioarteko egunean tokian antolatzen diren deialdi eta aldarrikapenekin.
Eskerrik asko hiruroi, ez dut esan, baina bai esango deu, adierazpen hau eudeletiken etorritekun oinarritute daula, eta gero guk, pixket, asko txire moldau deula, alderdi batzun, ekarpenakin. Orduan hau esan da, pentsatzet, ez dakit, Janire, ez, Jose Joaquin? Bueno, nene garren ez, zatean bezala, bagizuegu mozixo eta adierazpenan kontra gorela, plenua hola karrik, hola aurkestin aldegu ez gehala, gure ustez jende aurrin politikue ondola atxiz gain bestulako beste zertako balixo. Gero, saixako zate batzuk ezaten berdintasunen kontra bozkaudula askoitia bai, Palestinai babesa amatin kontra, LGTBI kolektibun kontra, eskerra garri honetan danok ezautzeian, eta, gu bintzek geure botuk arrazoitute ematen jau eta idatziz zabaltzen jauen. Hala, egon izen gau, zuen idatzi hoxe kontratxi, baina, zengo dugu. Imaginatzek etorriko hiela zehoz ez, zakiat etorriko hien. Lehen guk ez dina ezan berriz ertengo honik. Nik betiko ezango jat, iruditzen zitek egixedek ekintzatan ikuste alazko, baina, martxoan 8 bueltan, bertintasun zailetik ekintza desberdinek antolauko ie, seguru naho errexen ebeste ekintza batzuk antolauko iela. Orduan, ekintzan importantik eta bizibilidadi ematie eta ekintza jartzie, egun hortan, adierazpenare, nire ustez eta gure ustez, osagarrixe eta beharrezkoe bate, instituzio konpromizue gai honekine hartze deulako. Orduan, hori ezan da, bai? Gaur ez dezan, baina beti bezala, herritarrai, herritarra animatzei joula, parte hartzeko horriko ekimendan eta organizatzeen aktuan eta. Hori bera dago, bate, adierazpenin jarraike. Orduan, hori ezan da, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, kontra, abstentzioik ez dago, Unai emaitza. Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta PSE. Kontrako botoak askoitia bai, beraz, onartuta. Eskarek asko, Unai. Bosgarrengo puntua pasauko gea, aurrekontuari buruzko informazioa, bialdu zatzute, ondikene aurrekontu prorrogauen informazizukin bialdu zatzute, gaur sartu bai da 2006ko aurrekontue inderrien. Orduan, baia datorren hilien eukiko zueia eguneraute 2006ko aurrekontukin. Eta azkeneko puntua pasatzea, galde erreguta, eta zuei hitze eman aurretik, nahi bai guztauko ziteke, gaur Unairek, pentsatze dano jakinen gainerongo zeatela, ikusten nahi dinak eta entzuten nahi dinak ez, baina Unai gure idazkase da, eta gaur du bere azkeneko plenue. Funtzionasun artien eta udal langileen artien estabilizazio sistema bat eman da, eta bestelare, mobilidadea ondixe egia ikusten udaletxe barrun, batzuk jun, beste batzuk etorri, eta kasu hontan, gurtzie Unai tokatzezaku, pena handi batez, eskerrak eman Unai, egin dezun lan unatik udal hontan, eta, sorteik onena opa dizugula, zure ibilbide berritxen, seguru gaudela ondo jungo zatzula. Matematek beste zehoz ezati nahi badi maso. Eskerrik asko danatik. Guk esker asko, ekisto launtzi eman diuk, egixe esan da, eta beti preste hona zertan launtzeko, eta, jute izan dugu izan ondo untzaikela, eta bestela bakik, berreze, hamen egun atxugu, izait, torri lazai. Sorte hon bat jaz, eta plazer bat zeutzea. Berriz etortzie, zoritxarrez bere plazi ez talako badijue, orduan berriz bueltatzie neiko nekeza da, baina, esan dugun bezala, sorte hon, Unai? Eta hori esan da, ez daki bat ematek baldeuken, zehoze? Ez? Bale, orduan bukatzutzat emango dugu, bale?